segurara biluzik etorri naiz, alegia, proiekturik gabe. Eta nik uste Geuretik sortuak bekak aukera paragabea eskaintze dizu bestela sortzeko. Alegia, babesgunetik irten, eta babesgunea da zeuretzeko maila eta ordenadoria, eta toki batera etortzen zara, eta toki horretan, toki ez ezagun batea etortzen zara, hor daude pertsonak, harremanak, tokia bera, horre guztiak nolabait baldintzatuko zaitu sormen prozesuan, sormen lanean, seguran niretzako da abia puntu bat, eta baina liberan ere estrata bat, eta estrata horretatik ibili behar naz. Kulturak eta arteak nolabait herri baten edo komunitate baten izaera, ikuspegik, lehen aldia, orain aldia ulertzeko moduk, etorkizuna ikusteko aukerak ematen dizkigun einen, ulertzen dugu Euskal Herria bezalako herri zatitu eta aitortua eztan herri baten kulturak eta kultur sorkuntza horrek garrantzi handie daukiela. Eta nolabait Geuretik sortuak bezalako ekimen hauek lurralde zatiketa horren gaindi aukera ematen diguela herrietatik sortzen diren historia horiek zirkuito bat osatuz Euskal Herri osoan zehar zabaltzeko. Seguran sortzen den historia hori Nafarroan, Zuberon edo Bizkaian edo herrialde guztietan ezagutzeko aukera izango du.